ahotsa.info. Aurreko astelenean Barainengo 9 lagunek jaso genuen Audientzia Nazionalaren agindu bat Guardia Zibilaren egoitzan deklaratzeko. Ekainaren 28an herriko jaietan urtero egiten den brindis hortan parte hartzeagatik. Orduan gaur goizean egon gara Guardia Zibilaren egoitzan. Ez dugu deklaratu. Ikusten dugu presoekiko elkartasuna zigortu nahi dutela, beti egin duten bezala. Bereziki agian orain presoen aldeko dinamikak indartzen ari direla. Guk esaten duguna elkartasuna ez dela delitua. Xabi kartzelan dagoela torturatu zutelako, injustoki dagoela kartzelan, eta ez dugula, ez bere senideak ez ditugula bakarrik utziko. Ez da kasualitatea, Barainainen, Garesen, Txaurin, hau da, aldaketa sozial eta politikoa bultzatzen ari diren herrietan hau gertatzea, zigortu nahi dutelako eta mantendu nahi gaituztelako resistentzia fasean eta ez eraikuntza fasean. Deialdi bat luzatzen dugu urrengo ostiralean, arratsaldeko 7an hemen Udal Plazan manifestazio bat egiteko, esateko elkartasuna ez dela delitua eta xapo eta beste guztiak etxean nahi ditugula lehen bai lehen.